Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 76. atala. Saio honetako lehen erreportajean nikotina egitasmoa ezagutuko dugu. Horretarako, Otxabiko lokalean bildu gara Jon Tolo, Keif eta Little Martin selektarekin. Tolosatik, reggae, rap eta dancehall erritmoetan datorren musika egitasmoa da honakoa. Ondoren, Natali Izagirre musikariarekin egin dugu hitzordua Usurbilen. Musikari gazteak debuteko diskoak kaleratu du Garena izenpean, eta itzaki horrekin bildu gara berarekin. Tolosan egin dugu hitzordua nikotina egitasmoa ezagutzeko. Otxabiko lokalean genituen zain nikotina bera, Keif eta Little Martin. Hirurek osatzen dute egun reggae, raga eta dancehall erritmoetan datorren egitasmo beroa. Argitaratu duten 7 kantuz osaturiko diskoa itzaki, batu gara taldekideekin. Iragarri nun galerna, emaitzan kerrena, ikusia zen ekaitzak zekarrena, bankuko kontutan galera nabarmena, my friend, yeah, galera nabarmena. Iragarri nun galerna, emaitzan kerrena, ikusia zen ekaitzak zekarrena. Jon Tolosak jarri zuen martxan nikotina urte batzuk atzera. Bere erritma eta erritmoak izan ziren egitasmo honen lehen zutabeak. Bueno, nikotina proiektu ezela, ni lehenengo nire kabuz hasi nintzen pixkat idazten, nire kaxa, nire ideiak paperen argitaratzen taula. Eta bueno, hasieran nire paranoiak taula izate ziren, da nire kabuz aldu naiten nun. Da bueno, gero egun bat iritsi izan, da Juantxok deitu ziten behin Otxabi Sound baten abesteko. Eta hori izan festa bat montatzen zuten abehaiek, hilabeteko azken igandero. Eta bueno, han reggae festa bat montatzen zuen, da hola pixkanaka Martinekin taula hasi nintzen. Da bueno, pixkanaka konfiantza hartzen jun gineanen, Litteltan hitzeiten hasi ginean, igual disko bat ate barko zala, no seke, eta horraz izan dena. Rapa eta ezatu nitun, da bueno, alnu naiten nun, nire ideiak idatzi, beste rap klase bate bai entzuten nun igual. Baina bai, hoxe, hola hasi izan dena. Ahora, generala glaukoma, nire referentzia generala, baina bestela, pixkanaka musika jamaikarra. Gero eta gehiago dancehall estiloa, reggae, rap, hortik amoitzera gu. Eta bueno, esan halko nituzke, Consens, Basi Signal, eta holaxe, Sensia, eta hola halko nuke segi, denbora asko, baina hoxe kutziko ditut hola. Ekaitzak zekarrena, bankuko kontutan galera nabarmena, my friend, yeah. Egitasmo pertsonal bat bezala hasi bazen ere, azken urteetan hiruko moduan funtzionatzen dute. Bai, bueno, nire aldamenen Martin dauket, Little Martin selekta bezala ezaututa, eta nire ezkerretan Keif, Ormaiztegikoa, eta bueno, hiruok osatze duen nikotina taldea berez. Eszenatokitan zuk esan dezun bezala hiruok ibiltzega, eta bueno, hau da bai nikotina. Juantxo komentatu zuten, Juantxo nerea naia da, eta beha komentatu zuten, Tolosan zeula gazte bat oso gaztea rapeatzen hasi zala, eta gogoa zeukala kontzertuta etortzeko, eta bere letrak eta kantatzeko. Eta hor ezautu nun, eta hortik aurrea bai ikusi genuen potentzial bat zeola, eta bai beak gogo zeuzkala gauzakiteko. Eta hortik, beak letra berri ikitena izan einen eta hoi, ikusi genuen disko bat izteko aukera zeola. Ez diskoa igual maketa bezala. Little Martin tani gaudenen Keif beti handa, eszenatokin. Jendeak dazkenen nola ez zautze hiru hori denak ikusita. Ni aurretik, guain dela 3 urte 4 artean, Martinekin hasi nintzen Ziribulio Soundekin, aukera eman ziaten eta bertan hasi nintzen abesten, kontzertuak ematen eta nikotina baita ere Otxabi Sound baten bertan ezagutu genuen. Eta hori, komentatu zaten proiektua imar zutela, dena imar zutela, nikotinak baita ere komentatu zin berriten genuen elkarnak bat edo, eta zuzenako deitu ziatenako lehenengoa hortxe baita beraiekin. Monsieur le Crep eta nikotina, a.k.a. Tolo eta Juantxo, denak erne. Boom! This is original, yeah. Ezkea jaio. Ezkea jaio eoteko za. Ez nikotina eta ez Little Martin. Ezkea jaio eoteko za. Ez estepita ez Monsieur le Crep. Ezkea jaio eoteko za. Ei, zu ez, ta nire ez. Ezkea jaio eoteko za. Ezkea jaio. Begita
Musikalki, dancehalla, reggaea eta rapa dira egitasmoaren hiru zutabe nagusiak. Lehenengo proiektu honetan behintzat hiru estilo horiek jorratu diteu. Dancehalla, reggaea eta rapa. Hortik ez behateaz, azkenen horrekin bakarria estilo ezberdin asko aldituzu jorratu. Azkenen reggaetik dancehalla pauso bat dago, rapetik reggaea bai. Eta nahikoa geneukan jolasteko nahikoa. Gauza ezberdinak ateatzeko. Nik esan dezaketena igual bai, Nikotina bai dela hasiera pixka raperogo batetik hastea, bere letrake bai eta beak ite zituen kantak hasieran bere lagunekin eta oso raperok zian reggaea ia apenas etzeon. Nik bai esango nuke hori pixkat evoluzio bat egon dela motza izan daitekela eta denbora gutxin, baina bai egon dela evoluzio bat rapetik reggaea eta dantzalea. Eta nik uste Keifen kasun berdina dela. Nerea izan ezik, nerea bai reggaetik hasten dela eta gero bai buitzizela pixka rapetik eta hola, baina gehiena. Bai, azkenen uste de baita ere gubiok raperok izan gara eta raperok gehala, baina hori azkenen base ezberdinekin ez, Martinek erakusten dizkigu baita ridim ezberdinekin eta hori gustatu zaigu ritmoa, nola sartu, nola jolastu eta hori azkenen beste flow batzuk baita ere jolasten dugu biok eta hori azkenen gehiago gustatu zaigu baita ere bez, jotzen deun tokitan eta giroa sortzen dena baita ere politiagoa ikusten dugu. Euskal musikarekin gozatzea gure helburua da. Kaletan irriak zabaltzea. Erritmoak eta errimak, edo errimak eta erritmoak. Lan egiteko aukera anitzak erabiltzen dira Nikotinan. Bakoitzak azkenen bere moduk dauzke idazteko, nik modu bat dauket, Keifek beste bat. Hola, lehenengo horri mantzun, eta hola ja historia montatzen juten ez, hemen aldet hau kontatu, hemendikan aldezko. Eta hola pixkanaka, baina baita aldu izan, letrak idatzit eduki, eta bero azken diskontan abesti askotan hori, letrak asko neuzkanak, pixkat lotzen jun, eta hori, hola xatea die. Baina bai normalen ridima edukitzea guzta ez zait. Nik gehiago idatziten dut eta gero bilatzen diot ridima eta gero juten naiz lotzen dena. Hori, azkenen dauket idea bat, hori sortzen dut, baina guain dio ez dauzke, hori, ezaki zunora bidea igual nundik jo, ondo, orduan ridima bat aukeratu Martinekin edo Martinek bialtzen dizkitenak normalen, eta hortik jolastu. Nire azkenen gusta ezaiz, batzuk esan dezun naturalidade hori transmititzea letratan. Eta azkenen zuk esan dezun bezala, kalen da azkenen hola itzeite dugu. Eta pixket, hola kalen bezala itzeite batzuz beste seguridade batekin abestu ze baita, ze komodo sentitzezea, espresatzeko garaien. Eta gero ere bai, nik uste beak kanta baten esaten du kaxero kinki badator egia zabaltzeko. Osa, nik uste hor asko esateula, asko bere nortasuna nolakoa da, bere izateko era nola dan, eta beak zuk esan dezun bezala letrak iteko era oso konkretua dagoela. Zeo zer aurkitu nahien panorama ikusita. Aurreritzi askoren gainetik, gazte belaunaldiekin konektatu du reggaeak, rapak eta dancehallak. Eta zergatik ez, reggaetoiak ere. Edozein musika komertzial bezala, hortikan aparte badaola musika asko ona. Bakarrik ez dela plataforma horietatik moitzen, da ez da hola distribuitzen musika hau, baina hor da hola. Eta gero eta indar gehiago dela urtzatzen mugimendua. Eta hoxe, jendea animatzeko, estilo ezberdinak aitzea, dantzala egoan oso fuerte dago jotzen. Así que, eta bai, reggaetoian kontuakin esan dezuna, berez reggaetoian kontra guk ez daukau, ez reggaetoia, ez trapa, edozein estilo errespetatu aldeu, bakarrik artista da azkenen. Musika zikintzeuna, o bere letrekin edo azkenen, Iteko erare bai, musika. Nik esanet, komertziala edozein musika izan daitekeela, osea, fandangoare komertziala izan daiteke, gure ingurun ez dugu ikusiko horako adibideik, baina bai nahi iruditzen zaitela edozein musika zure helburua hori balin bada, hortako erabili dezakezula. Eta esan nahi nuke ere bai, nik adibidez pertsonalki nahi gehiago gustatzen zait reggaetoia fandangoa baino. Artistak ez zaizki gustatzen, baina reggaetoia bai asko gustatzen zait. Iritsi zait kriston ritmoa daukala, jendea muitzeko oso musika proposa dela, eta gainera musika berri hau oso indartsu sartzen nahi da, eta artista asko sartzen nahi dira inguru honetan, eta tolok esan duna gutxi gora bera. Igual ez artistak iten dula gaizki musika edo la, igual bai, baina musikak ez daukala kulpa. Azkenen itiko erake bai daukala kulpa asko. Hey people, this is original connection Moscú Tolosa. Reggae music, Steffi Selecta. This is original, yeah. Lehenengo
sunditu ninduzun, zure ahotsak nere barrun itezun oi hartzun. Erabaki nun zugatik borrokatuko nula, ta desafio hori ez detaztuko sekula. Etorkizunari zuzen behidatzeko beldurra. Eta bideo horretan ezin dira antzi erreferente izan diren egitasmoak. Bad Song, Glaukoma eta Urteak atzera, Norte Apatxe edo 121 kreu. Alkoholitzak esan baiet. Azkenen lan asko inda hau lortzeko, mugimendu hau lortzeko. Eta hor dauzko referentek azkenen, referente handinak, Glaukoma eta Bad Song adibidez. Azkenen indarra eman diena, hor mantendu dutena, aldan bezala, eta oain jendea pixkanaka ikusten nahi da, estilo honetan Euskal Herrin gero eta jende gehiago dala sartzen, movida hauetan, eta hoxe indarra dala hartzen, jendei gusta ez daiola hoi garbi dago. Isladatzen duen xarma. Listen my friend, hau da gure sana, nik dauzket arkatza eta paperan ere arma. Kaleak emateula, Afrikako sabana, zeinek azalduko du gaurko panorama. Ikusi dantza. Nik uste lana jende asko kindula lehenago eta guain ikusten nahi gehala benetako arbolan fruitua. Nik uste izen batzuk aipatuko ditut, Norte Apatxe, Bilbalden sound systemen mugimendunki pilo bat daude, Kimburnin, T4ko jendean, Novato, Glamity, guzti horiek, Gipuzkoan ebai jende pilo bat, denbora asko da makina egiten eta azkenen generazioak aldatzen jundien einen mezua emateko era aldatu inda asko. Bai musika aldatu inda, leheno gehiago punka zan, leheno rock and rolla, gero ska punk trompeta hauek asko jo zuten, eta nik uste tendentzia aldaketa hauek eman dutela rapa, trapa eta olako musika estiloak goraka egitea. Reggaetoia baino nahiago degula fandango, trikitixaren erritmora dantzala osoa. Melodi finak idaztean samina, zure begiek distirain ez dia. Denboran zehar diskutatu diguten egia, ez aldaba izango zarregia. Era berri baten hasiera markatu nahita, erori gea bidean hori normala baita. Hori normala baita. Bai, tolok esan du leheno, gure klabean ikustet elkartasuna dela hor dago gakoa. Adibidez, beste kontzertutan rock and rolleko banda baten igual kolaborazioen bat hilo daiteke, pertsona ezagunen bat, baina gure kontzertutan azkenen beti ikuste balin badeu abeslarin bat ezaguna deola beti kantatuko eta beti eukiko mikroa prest. Orduan, bai, Kriston Festa lortu daitekeu edozen kontzertutik. Elkartasun giro hori balin baukazu azkenen familia mugagabea da. Hain zuzen ere, diskoaren grabaketa Bad Song taldeko Estepi Selectaren eskutik joan da. Lehen disko hau grabatzeko teknikari ezin hobea. Gu gaunden momentu baten ja, letrak eta erritmok bagenituna, baina gauza zan ez genekigula nun grabatu diskoa. Eta horri bilinen leku ezberdinetan behidatzen, baina ez genuen aurkitzen da, bolo baten guatzen naiz, Estepik esan zigula, Moskua etorri barko zuen abesti bat grabatzea ez dakize. Eta horren gakoa, Littlei hotxain behin komentatu nion, jak Estepik hori esan diten, igual alko du aprobetsatu disko hor grabatzeko, no seke. Eta hasi ginean planteatzen, Littleke bai nahi zuen, preste hon, eta orduan, hoxe, Estepik komentatu genion ideia, diskoa nahi genula grabatu ez dakize, eta behakatek irikizizkigun, Moskun, eta behak gabe esan dizuten bezala, proiektu hau etzen aurreatako, eta behak hori indigu grabatu eta masterizatu audio guzti, abesti guztik. Eta gero ere bai nik esango nuke oso ondo etorri zaigula, gure bai oso guztua behakin eta gaina behakin nahi genuen lan nahi genuen behakin asko lagunduko zigulako, laguna delako eta genekigulako olako jende gertuko aukita lan potenteateako zalako, seguro. Eta gero asko lagundu igu, zebeak de esperientzia pilo dauka bai grabatzen eta bai masterizatzen eta dena, eta kriston soinu atea zeu eta pilo lagundu zigun. Adibidez tolo dezazioan hau pixkat beste era batea hain, edo igual behai batzutan efektu gehiagi gustatzen zezio eta Estepik esatea bezu pixkat relajatu, o lo que sea, olako konsejo oso onak egia. Bai, azkenen baita ere hori, ni baita bakoet esperientzia besten eta bakizu azkenen abestenia izanen askotan netza iristen arnasakin edo, eta azkenen badaude puntu batzuk nun
laguntza hori oso eskergarria da, ez asko eskertzen da, MC prinzipalan partez, abeslari prinzipalan partez. Eta hor atzetik bai jakin barra daukezun usartu edo tal, baina azken ensaio asko daude hor. Eta bueno, azken ensaiatzen gaba hori. Ja dena prestatuta eramaten, usartu ni, nunez, nun eman indar gehiago edo nola egin gauzak azkenen zuzenetan. Inkognita bat etnik, arrilatza berrizik, erlojuak taktik, taburuak klik. Diskoak disko zuzeneko banda da Nikotina. Hor azaleratzen da egitasmoaren benetako arima. Azkenen guk diskoa atera nahi genuen, ze azkenen gaur egun plataformatan eukio arraukezu zehote. Jendeak ikusteko, esate baizuen Nikotina, zehoz entzun ahal izateko entzuleak, zuzeneko atorri baino lehen, jakiteko nondik datorren ideia, no seke. Baina bai, guk bere zuzeneko nire azte goi garbi dago. Así que Nikotina entzun bazue plataformatatik zuzeneko atorri fijo. Guk zuzeneko asko irabazte dugu. Eta bueno, guain udaran esan dezun bezala, Nikotinakin eta Ziribulio esan kolektiboa bezala, herriz herri ibiliko geha, así que ikusi nahi behar guzue, bakizue. Hoxe, diska ez baldin bazu entzun, gure kontzertu baten batea azaldu eta diskoa lortu eta hortik gozatu eta kontzertun seguro gozatuko zuela, así que animatu jende. Ziribuliotarrak mikroan, Little Martin selekta plateretan, Ziribuliotarrak mikroan, Little Martin selekta plateretan. Original combination, ez dago lotxari jarri eta mikron, errima gardenak for all the nation, tell them selecta. Banator soinu askorik egin gabe, beldurrik gabe eta ametsen jabe, probatu pozima gure jarabe, barruk askatzeko momentun zare. Hor maiztiko harrikalarie, eta Tolosako zurie, birrapero ero elkartu die, onaxe, irabazi deu sarie. Haupa jende, musika zuzenean Tolosatik, Nikotina, Ziribulio Sound, segizua zaintzen, pum pum. Natalie abeslariaren lehen disko luzearen berri izateko Usurbil herrira gerturatu gara. Egun eguzkitsu eta izerditsu batean ezagutu dugu Garen izeneko debuteko lana. Natalie berak eman digu bere musika bidearen berri eta egun taldea bilakatu den egitasmoan barrenatu gara. Ispiluaren aurrean begiak itxi nahian aurkitu ditu nire orbanak gorrotoz estaltzen ditudanak parekoa nineua naiz Espainietako atzean. Arratsaldeon, Natalie. Arratsaldeon. Bueno, hemen bildu gara Usurbilgo paraje eder honetan. Bai. Esku artean dudan disko hontaz hitz egiteko, Garen izena du. Eta hau da, zure musika bidean kaleratzen duzun lehenengo diskoa. Hori da, bai. Aurten kaleratu da, hala ere, zu musika munduan urte batzuk atzera hasitakoa zaraia, ez? Bai, nik uste, txiki-txikitatik dazkaten bideo danak guraso grabatuta beti dago, gitarra batekin, piano batekin, dantzan, abesten. Eta gero 9 urtekin musika eskolan hasi nintzen, solfeo ikasten, gero isakekin gitarra ikasten hasi nintzen, eta hortik pixkatea kantuak iten, abesten, eta pixkatu hortik juntzan bidea. Nik diskonei esker ezagutu zaitu, baina gero interneten begiratzen topatu ditut orain dela 4-5 urteko bideo batzuk YouTube kanalean. Bai. Non azaltzen zara, atzerriko musikarien kantu ezagunakola moldatzen, bai sortan berri txarrak hemen Euskal Herrikoak, Bai. Gitarra eta hotsarekin, ez? Orduan ja pixkat atzetik dator guzti hau, ez? Bai, hori justu izan zen, nik nezkan ez dakit 15 edo 16 urte, eta uda bat izan zen, hasi nintzara lehenengo kanta inu, nola ondo indakoa esango dugu. Eta lagunek, grabatu eta hilo YouTubea, eta lagundu ziaten, hilo genuen, eta hortik, pixkat jarraitu nahi izan du nun, eta kantu batzuk igotzen jarraitu nun. Gero ja, ontzagan geldialdi bat, baina alare musikekin jarraitzen nun. Bideo horietan, besteak beste hor zauden Tori Kelly, Jarabe Palo, Ariana Grande, David Guetta ere, oso eragin anitzak, ez? Bai, ni beti izan naiz musika ezberdina entzun duen pertsona bat, ez zait inoiz gustatu. Edo naiz izan pertsonoi artista bakarra entzuten duna, kanta denak. Ni naiz pixkat, gaur hemendik, bihar hortik, eta iruditzen zait, obia dela ere bai ikasteko, ze estilo ezberdin guztietatik zerbait dakau ikasteko, nire ustez. Eta hori izan da pixkat indetena, oin arte. Hoie dira oraindik ere zure erreferentziak aipatu ditugun izen horiek, edo asko gehiago aberaztu da azken urteetan zure jarduna. Bai, nik uste beti jute gala norbait berria eskubritzen ez, artista berrik agertzeia,
edo ez dakit, norbait berria deskurritze dugu, eta bueno, hori, ni beti zerbait berrian bila nabil, bai adibidez Tori Kelly izan dela netzako erreferente bat, ezagutu nun eta seitu entzun dituta gelditu nintzen bere ahotsakin, ze gauzakiteko gai izan, ez? Eta beregandik ikasten saiatu naiz, eta bere oraindik entzuten jarraitzen eta erreferente bezala hor. Zauden liburupean Tintagabeko lumez idatziak Nituen bidean aurkitutako hitzak Ibilbidearen urtasun Esan dezakegu zure musika bidean beste pertsonai importante bat, oso urrutira joan gabe, hemen Usurbil bertatik, Isak Arruti, Mendeko Itxua taldeko kidea, Izeberg eta beste hainbat proiektutan dabilena, zure musika bidea aurrera ateratzeko pertsonaje importantea, ez? Bai, nik uste baietz, askotan pentsatzat, Isak gabe hau dena etzan gertatuko. Hori, gitarra jotzen hasi nintzen eta uste 4. urtean beha sartu zen, eta musika eskolak guztiz aldatu zen, beak taldian jotzeko aukera eman zegun, abesteko aukera eman zegun, eta ni uste berekin hasi nintzala benetan, musika bestera bat ikusten edo kantak sortzeko gogoi eukitzen, eta behi izan zen esan ziana, segi aurrea, guazen kantak itea, eta hau benetan hartuko dugu eta aurra jarraituko dugu honekin. Garen izeneko diskonetan 9 kantu sartu dituzu, banda baten laguntzaz grabatu izan dira, baina sorkuntza prozesuan zure kantu batzuk eta Isaken kantu batzukin osatu duzu kantu hau, ez? Nola izan da pixka sorkuntza hori? Nondik abiatu zeaten, nora joan dira kantuak eraikitzen? Bai, izan zen, justu ni Estatu Batutatik bueltatu, eta ez dakit izan zen astebete edo 2 astetara, gelditu ginen musika eskolan, eta kantu bat iten hasi ginen. Ez, goazen gelditzea eta ea zeateatzean. Eta oso gustoa egon ginen, gauza politiak sortzen hasi ginen, eta hortik kantu berriak sortzen hasi ginen, gehiago gelditzen, kubasen grabatze genitun, nik kanturen bat balimanekan erakusten nion, eta geho beak jantzitezun, edo beak zezkan kantuak erakuste zizkian, eta nik letrak iten izkion, eta hola pixkanaka 9 kantu osatu arte. Eta behin hori genezkala, erabaki genuen, talde bat nahi deu, edo gure helburu hasieratik antzan talde moduan eramatia proiektu hau, eta taldekiden bila seginen. Eta bide horretan, topatu dituzu, disko honetan ezinbestekoa izan dituzun bidei lagunak, ez? Bai. Aipatuko ditugu zein da zein diskoan, Isak Arruti, esan bezala gitarrak eta ahotsetan, Olai Ainziarte teklatuak eta ahots gehigarritan, Andres Insua basuan, Gorka Mendizabal baterian, eta zuzeu, boskote bezala sortu da, Garena disko hau, eta nun eta Mengo Garate estudioetan, ez? Bai. Nik uste inun ezin dela hobeto grabatu Garaten baino, eta lehenengo diskoa izateko izugarrezko zorte auki deula iruditzen zait. Bai Garaten grabatzeatikan eta bai da kaki aukitzea gure albuan, azkenen produktore lanak inditu, eta nik uste beti eramateula iteun edo zer beste nivel batea bezala, ez dakit azaltzen. Pongo gara pixkanaka kantu ez hitz egiten, baina esan daiteke, zuk zure buruan sortutako melodia eta zirribore horiek hasieran eta diskoa grabatu ondoren geratu diren bezala alde asko dago, garapen handia egon da edo pixka bat mantentzen da ideia eta da jantzita. Bai, nik uste hasiera batetikan kantuak sortu eta ja ordenagailun grabatu genitunea, ja hor salto bat egon zen, ze bateria, bajua ja jantzin genitun. Eta gero ja kantu horiek eraman Garatea, eta kakik eman dion buelta, nik uste ere bai, izugarrezko aldaketa egon da. Eta nik uste kakik eman diola, kanta bakoitzak bertzuna, bai gauzak gehitu edo gauzak kendu, ze batzutan gehiagire ez da hona izaten. Aurkeztu dezagun igual zure taldekideak, Gorka Mendizabal esaterako, Kauta taldean ezagutu nuen nik, musikari aparta, bateri jole latza, eta behintzat kantuei gorputz bat eman diena, ez? Bai, nik uste oso beharrezkoa izan dela, bea bateriak inda nik uste eskagenezaken pertsonik onenetakoa, eta hori, gaina beak zeitun behezko eman zegun proposatu genionean proiektua, eta gogotxu zeon gurekin, eta
ba hori, nik usizun proiektu eta gustatu zitzaion, hori dela garrantzitsuna ez, erakutsi eta igual ez zaie gustatzen, baina bai, gustatu zitzaion, eta bueno, oso pozik. An 111 bortxaketa eta 548 sexu delitu salatu ziren EAEn. Teklatuetan berriz Olaia Intziarte dago, zut asko ezagutzenik, nondik dator bera? Bai, Oronostarra da, Nafarra, eta guk ere ez genuen ezagutzen. Izan zen, ez dakit nola norbaitek isak izan zion, behitu neska hau dago, teklatua jotzeu, eta bueno, talde bila edo dabil edo lako zerbait. Eta bueno, Instagramean sartu ginen, gaur egun gauzak nola sare sozialitate egitean. Eta hori, beira jarri ginen, ikusi genituen bere bideo batzuk, bai abesten, gitarra jotzen, trekitixa, piano, bueno, Olaiak dana iteu. Eta, bueno, seitun maite minduen ginen, ez ginen Olaia, nahi dezu kantuak bidali eta esan zuen baiet. Eta base ritmikoa osatzen Andres Insua. Bajistana izan zen prozesu osoko gehien kostatu zitzaiguna, kasu honetan Facebooketik idatzi genion kantuak bidali, eta bueno, beha oso ilusionatuta, eta baietz esan zegoen, eta izan zen azkenengo pieza, ja talia osatzeko. Disko entzutean bi vertiente ikustitutola nahiko argi, alde batetik kantu rockeroak kainero daude, oso kaineroa direna gainera, eta bestaldetik daude giro leunagoak, batzuk elektronika zertzela batzu dituztenak, beste batzuk folkiagoak direna, beraz esan daiteke hola orokorrean, gauz gehiago daude noski, baina bi aldoiek oso nabarmen ikusten dira, ez? Bai, nik uste dala pixkat popurri, danetikan pixkat, baina bai alderdio ikuste dula, eta bai baita guain kantuak iten egian hori nabaritze dugu, ez? Nahi gabe rockea jutegea, eta dituzugu rockeko kantuak nahiko errez, batez isakek sortuak izan dien dauden rockeko kantuak, beak izan duen ibilbideagatik, eta beak baino beto nik genituzke ingo. Eta gero bai dago, alde bat gehiago, gitarra akustikoarekin, edo lasaiago, pixkat elektronikoago hitzak kantuan bezala adibidez, nahi genolako ere bai gauz ezberdinekin esperimentatu. Eta nik uste izan dela prozesu bat, kantak sortzeko garaian bakoitza atea da atea bertzuna, eta listo, ez ginen jarri pentsatzen, gure talde izango da rock talde bat, izango da funky talde bat, ez dakit. Izan zen pixkat, guazen kantuak itea eta ea zeateatzen. Diskoa pasaren urtean grabatua izan da. Hori da. Imaginatzen dut, zirriborro gehiago direla, ez? Pixkat lehenengo disko izateko oso disko polita da. Norabide ezberdina ditu, hasi zarete pixkat bozeto berrietan eta gauzak egiten? Hori da, orain arte azkaun kantuak isakekinak izan dira, eta nik gero beti letrak nik ite ditut hori bai. Berdet, bestela kantatzeko momentuan ez ditut berdin sentitzen. Eta gero denik dazkatenak, nahetela lehenengo igual isakekin gelditu, erakutsi, eta hori, eta gero ja taldea eraman. Ez dakiz sartzen zaiten beldurroi, taldea erakusteko, baina Ondo. Hitzak aipatituzu zureak direla, diskoa Garen izena jarri diozu, baina diskoan galdera asko eta kezka asko daude, imaginatzu zure burutik sortzen diren horiek, ez? Diskoa bada, larrik epana dago kantu pare batean, baina beste asko dira kezka pertsonalak eta burutazioak eta galderak, ez? Bai, nik uste izan dela, urte guzti hauetan zehar, barru neuki dituten gauzak eta nola baite atera intzaizkitenak, ez? Doinu bat entzun edo bestia entzun, azkenen horrek ekarri ditenanei, pixkat
hoi saiatu naiz kanporatzen, baita Garena izena jarri dio nire iritziz dalako pixkat gugeana ez, bizitako momentuak, letrak ere nik uste nahiko denoi gertatu litzaizkiguken edo gertatzen zaizkigun egoerera zitzaiteute, jendia identifikatuta sentitu alda, eta orduan horregatik geana ez, Garena. Gauza honenak, gauza txarrenak, tristenak, pozak, haserreak, pixkat danetik handago. Eta nik uste hori gehala azkenian pertsonak. Ongi, diskoan badira hainbat kolaborazio ere, kantuei puntu bat gora ematen ditena, Luken Arkarazo hor dago. Bai. Eta lehen aipatu duzu hitzak kantuan berriz, Juantxo Alakama ere, besteak beste ez? Bai, hori da. Hitzaken kantua izan zen zerbait, nik Ixaki kantua erakutsi nionian, nik banekan burun, rap bat bertzula edo niri hori bat zen. Baina, erakustian beak esaitu nesan zean, rap bat ingo dugu, eta zen esan, ez barik zen, Juantxo, ez dakit, eta zute zian Ixaki, bai, nik ez hau zen, eta galdetuko jot, ea beak nahi doz. Eta idatzi genion, kantua biadi genion, baiezko eman zigun, orduan, oso pozik, ja horrekin, eta gero, biali ginen beak abestu bertzun zati hori, eta beak sortu zon, beak abesten duen letra, utzi genion zukin nahi dezuna, eta gero erakutsiko egozu, eta beak nahi izan duzun grabatzako garaian, guri ez esan, ze esango zuen, eta grabatze jara ginen momentuan, behaz izan abesten eta orduntxe deskubritu genuen guk ere, nola izango zen kanta. Eta nahiko politia izan zen. Itxia eta polita. Bai. Diskoa ja kalean dago, hasi zarete aurkezpen kontzertuetan, nola jundira honen artekoak? Ze sensazio taula gainean? Oso ona, egia esan. Nik uste nabaritu dela azkenengo kontzertutan aldaketa bat, igual hasieran ginela, ez dakit urduriago dan, baina gure artean ere gutxio ezautza ginen, lehenengo kontzertuak dira ez dakazte kimika berdinan ikuste taldekideen artean, eta oain sentitze gala nik uste lasaiago, itzeitako garaian ere lasai itzen gure artean, jokatu pixka destenatokin, eta hori konfiantza ez berdin batekin. Baina orokorrian oso ondo, kritika ona jaso izan ditugu, jendea kontzertu bukaren etorri zaigu zoriontzea, edo diska erosi nahi duela esatea, eta oso pozik gaude, egia esan ezin kexatu. Ongi, gu gozatu dugu Garena diskoa entzuten, ikusirik ere nola zure musikabidea txikitik handira eginda, orain bakarrik hasi zinen horretan talde eder bat duzu alboan, eta imaginatu horrela begira ere gauza borobilduz eta handitzen joango dela, eta gu gozatu dugu diskoarekin eta bidean ikusten gara. Eskerrik asko. Zuri. Bai.